Eraikuntzan lan egiteko gustatu behar zaizula, ze azkenean mundu gogorra da, baina baita ere oso mundu polita, zuk eskuekin egiten duzun zerbait da, eta gero egiten duzun leku hortan betirako geldituko da. Azkenean erronketan lan egiteak daukan onuran netzako da askoz ere errealagoa dela. Ez dela lantzen alde batetik klasean gauza bat eta tailerrean beste bat, azken finean beraiek lan egiten dute obra baten inguruan, eta obra hori gauzatzeko behar diren dokumentazioa edo plangintza klasean lan egiten dute, eta beste alde batetik tailerrean obra gauzatzen dute. Zentzua ikusten diote klasean egiten dutenari eta baita ere tailerrean egiten dutenari. Gu juntatzen gera erronka bakoitza bukatzen denean, erronkako notak ematen dizkiogu, baina ez bakarrik notak, baizik eta ikusten dugu azkenean ze behar dituen, non dauzkan zalantza gehiago, eta pixka bat hori ere bai erabiltzen da gertutasunez bakoitzarekin behar duena lantzeko. Gaur egun ikasleak lan mundura sartzeko ez daukagu arazorik, ze momentu honetan eraikuntza munduan lan piloa dago, etengabe ari dira enpresak zentrora ditzen, eta normalean lehenengo eta bigarren mailan, bai lehenengo mailan eta bai bigarren mailan praktikaldi bat egiten dute, ondo baldin badijoa, ikaslea bertan gelditzen da lanean. Arazo handiena gaur egun da, ez dauzkagula hainbeste ikasle, esan ez dugula beharra setzen, merkatuko beharra setzen.